Revoluzio zeingo dugu gure kasuan tapa bat, bai, sistema plano referentziana jomendazkat, revoluzio esango dugu, sistema honetan, eta hasiko gara marrazten. Control Shift, eskuineko boteekin, bera bota genezake, eta beharroakin hasiko naiz. Vale. Orduan, kasu honetan, hasiko naiz puntu honetan, beraka, gero hemen koska txiki badakago, bera joaten naiz, hona, goraka joaten naiz gehiago, eta hemen zabalera baten, eta hemen bukatzen dut. Vale. Aztenak diametro kanpokoa jarriaz, 98koa da, hortaz, aztenak izan bindikan honeaino 98 zati bi, bera egin gozat, hortaz, eskape ingo diotoni, eta hasiko naiz beko zulotikan. Beste gainantzean desmuntatu ingo zet, hau ditxo egitu balako. Hortaz, aktibatu da, hemen dikan. Honea, eta gure kasuan 50 zuloa dugu. Eta hau, 25 izango da. Eta horatxiko gineateke. Gero esaten dugu, zabalera, hemen dikan honea, 8koa dela. Hor, 8 jartzen dugu. Gero esaten dugu, 12koa dela dena, hortaz, hemen dikan honeaino, hariko dugu 12 dela. Barroaz forma ematen, gero esaten dugu, hemengo diametro hau, hemen dikan, erdieño, horrek esan edo hemen dikan, hemengo taraino, dugula 78 zati bi. Hortaz, berdina gertatuko zego, hemengoa beragi pasatzeko arriskoa daukagu. Hortaz, ez dut jarriko hori, eta akotatuko dut hemengoa. Orduan, kasu honetan da, 57ko diametroa. Esaten dugu hemen dikan, 57ko diametroa, orduan, 57 zati bi. Eta hola txikiak ditzen zaigu. Eta, gero, hemen dikan, esan dugu bezala, honeaino, esan dugu dela 78 zati bi. Eta, gelditzen zaigu, goiko diametroa, hemen dikan, honeainoko hau, esan dugu zela 88 zati bi, 88 zati bi, eta tapa hola gelditzen zaigu. Ikusten dugu ia mugatuta gaur dena, hemengo bi hauek ezik. Hortaz, hor esaten dugu, hemen hau bikoa dela, hortaz, akotatu beharko dugu hemengo hau bikoa dela, eta ja, zuzenean dakoagu beste gainentzeko guztia. Hemen, horretaz aparte esaten dugu txaflando dakoagula, hemengo honetan, bi bider berroita horratu. Ikusi usten didan, zeden berez lerroa da hemendikan hasi eta 45 dutara. Ikusiko da usten didan hor txaflan egiten bikoa, txaflan jarriko diot, angelua 45, eta gero hemen izango diot bi, eta hemen bikoa dela. Eta izango diot puntu honetiko. Eta ikusi hor dago. Hori, prefiero de esentzia da longitud de la línea. Ezin ezkoa da, hau luzeago izan marko luke. Hortaz, eta horretan ezin dut egin. Orduan, errosion zela, hemendikan hartu, eta alt, tabladorearekin aldatuaz, jarri -45, hartzen dugu mela, luzatzen dugu, eta borratu egiten dut. Zer aditzen goratzeko? Aditzen alde batetik, hau, hori, hemengoa eta hemengoa. Oan zerretatzen, erregazio galdu inditu da. Orduan, akotatu inbara euskara berriro. Hemengoa mantendu iten zaigu, hori berri seitzen du 10 izaten, eta hemengo kota hau berdinengo dugu, zango dugu puntu ontatikan, honeaino, serie metodak. Gure kaso hori izan, 57 zati 28, ondoa dago. Ia ikusten zen, ia mugatuta daukadala, baina ez dugu hemen mugatu da, hemengo gradua zenbat diren, akotatu iten de gradua angulo entre, eta esatet hau eta honen artean,
eta esaten da 45. Eta ja hor bai mugatuta utzi du da. Vale. Alakak ertzakil eta horiek denak egingo ditugu, otaz ondoren revoluzioako bat esaten dugunako hau, eta bukatzeko. Eta hor eukiko duke gure kasuan gure etapa. Zer deitura desko, zuloak, alakak, alakak, adibez, batipaten kanpokoa gutxienez beti, alakak, gutxienez 0,5 naiz eta planok ez markatu, komeni daita. Eta barrukaldean jartzen dugu behar dugula batekoa. Berdina, hor esaten dugu terminar honi, eta osta beste bat, baina kasu honetan batekoa. Eta esaten dugu hemen kanpoan dagoela. Ez baita ere eta terminar. Eta hau izango ditzake gure etapa. Komunigarria baita ere, hau sartu egiten da lokonetan, hemen 0,5 bat egitea ez dioke gaitzik egingo niz eta ez digun jartzen planoa. Hemen 0,5 batekoa. Ertzak beti hilda asko zoreto, gero manipulatu alizateko. Eta aurreko ariketetan bezalaxe, damakizki lau zulo, hemen gure kasuan behatzikoak, geometrika zortzikoa, edo pasado de mat, edo geometrika zortzikoa izango dela, hortaz, zuloak esaten ditugu, gure kasuan horrela, esaten dugu amairuko zuloak nahi ditugula, amairu jartzen dugu, amairu, tiru, amairuko ez dagoen, amairu. Exacto, gure kasuan izango da pasantea, besterik gabe, aceptar, esango du, planotan hemen, eta kokatuko dugu hortik. Eta gero akotatu egiten dugu, gure kasuan esaten dugu hori erradia zuena, larroge, horrek esan emilikan honea berroikoa dela, emilikan honea akotatzen dugu eta berroita jartzen dugu hori. Hori bukatzen dugu, pasante esan dugu, terminar, eta beste lau zulo egin bat ditugu, diametroa behatzikoak, barkatu gaizki egin dut, esan dut behatzikoa direla, eta ez da izabatikan amairukoa egin duda. Behatzikoa da, esan dugu pasantea, aceptar, hortaz, hemengo hau jartzen gara hor, egiten dugu bestaldean, ez da ezer gertatzen, eta akotatu egiten dugu. Esan deneko hemendikan, honeaino, eta esan dugu errobik bazala. Hemendikan, honeaino, eta esan dugu errobik bazala. Horrela egiten dugu, eta terminar. Hortaz, beste zuloa, garbira gaizki daukagula, selezionatu eta borratu egiten dugu, modifikatu nahian ibiltzen baina asko zubea. Eta gero, lehen bezalatzen patroi erabiltzen dugu. Patron, gure kasuan, zirkularra da, ze operaziona horrela hautatu dezaket edo mendikan, ez esaten dugu, galdetzen dugu zerekiko nahi dugu, kasu honetan borobiloaren zentrotikan, kasu honetan lehendik daukagu muestra jartzen diguna, hemen ikusten ze kopias lau, ze jartzen dugu, ze ingo dizkigu, eta muestra eta terminar. Berdina, hemen zulo hori ere komunidara borobik eta txiki batzuk, gero txaplan txiki batzuk eta boroia jartzea errexara, baina eta gero zaila. Orduan, esaten dugu 0,5koak denei di, barru eta kanpo, eta horrela ertzigabe eskuekin da manipulatu izateko asko egokia bada. Bukatzea esaten dugu, terminar, eta listo. Eta pieza, kasu honetan, bukaturik geldituko litzake.